Egun on guztioi eta mila esker gaur etortzeagatik. Azaroak 25 dugu gaurkoa eta emakumeen aurkako indarkeria matxista desagerrarazteko egun honetan lehenengo eta lehenik eta behin gogora ekarri nahi ditugu indarkeria matxistaren ondorioz eraiak izen diren emakume guztiak, baita ere indarkeria matxistatik bizirik atera diren emakume guztiak, euren seme-alabak eta baita ere ingurukoak. Haiei jakinarazi nahi diegu gure babesa osoa badutela eta baita ere erakundeen zerbitzuak eta baliabideak eskura dituztela. Bestetik baita ere gizarteari bi mezu nagusi helarazi nahi dizkiegu. Alde batetikan, nolabait denon batasuna behar dugula indarkeria matxistarekin amaitzeko eta nolabait erakundeekin batera behar dugu gizarte osoa, izan norbanakoak, izan familiak eta izan enpresak, ikastetxeak eta bar, eta nolabait denon lehentasunen artean prebentzioa egon behar du. Eta bestetik baita ere aurre hartu behar diogu gaur egunen emakumeen indarkeri matxista nolabait ukatzen eta utxaltzen dituzten mezuen aurrean nolabait jakin badakigu espazio digitala hartu dutela eta nolabait jende gaztea dute jomuga. Baina ezin ahaztu gure gizartea eta gure gizartearengan jarrita daukagun konfiantza. Gizartearen zati handi bat eta baita ere gazte jendearen gehiengo bat berdintasunaren aldekoa eta badagoela batetik eta bestetik indarkeria matxista larritzat hartzen dute garbi eta argi. Beraz, konfiantza horretik hasita erakundeok jarraitu behar dugu lan egiten nolabait gure gizartea indarkeri matxistarik gabeko gizartea eraikitzeko.